Kaixo, ekine! Kaixo? Segur! Ondo. Aizu, mila, esker etortzeagatik. Beste 1000 esaten baldin baduzu lotxatuko naiz benetan. Eta barkamenak hitzordua jartzea kosta egin. Latza, baina elkarrizketa mundua holakoa da, Bai, baina jakinda, elkarrizketa bat lotzeak zailtasun dauzkan, empatia gehiago izan barko nuken, baina horrela suertatu da. Kurso bukaera da, nik uste dut denak gaudela nekatuta, opor beharrean. Ekine, nun gaude, esan jatzu, hona etorri zenean unkitu zehala, nun gaude, zetoki dau zuretzat. Toki hau da, nire ikasle garaiko akademiako azken etapako tokia, filosofia fakultatea. Eta nola, batzutan orain azken garaietan esan izan didate bai, Ekinatorra Sagasti, kazetaria eta filosofoa. Esango nuke ez naizela filosofoa, baina filosofian lizentziatua naizela, beraz jakintza batzuk badauzkadala. Orduan, izan da denboraren makinan sartu eta 19 urte atzera egitea, ze hemen pasan dituen 5 urte. Eta kanpoko zelaiko zuhaitzak ere, 19 urte eta gero berriz ere ikusi ditut eta aitortuko dizut ez naiz hipia eta ez burutik pasa zuhaitza besarkatzea, baina badituela argazki batzuk, garai hartan irakasle izan genituen hainbat, eta gogoan ditut, oraintxe agurtu ditugu. Kristina eta Lasa eta Belin Altuna. Eta kasu hartan, argazki batzuk baditut, Alfonso Martínez Lizarduikoarekin etnozientziak Euskal Herrian emateko aukera izan genuen, eta zelaian lurran eserita gaude eta han klasea ematen. Eta Jose Azurmendi, eta, egia da oso garai berezia dela, 18 urte beteta ikusi dute, kanpoan lehan ikusi ditute markoketa batzuk, fak selektik. Horreko gozatitxi, eta esan dut, haze garaiez, zer izan zen selektibitatea da, nila 6 xamarretorri nintzela, hor gelateian bertan egin nuen azterketa, azterketak, eta halako lasaitasun bat baneukan, filosofiak lana etzuela ematen esaten zutenez, oinarrizko nota batekin sartzeko aukera ere bazen, beraz. Ez nintzen bereziki urduri etorri, banekielako gainditzeko ez nukala inolako arazorik, baina iritzterakoan eta ikusi danean fakseletik, pentsatu dut, zenbat eta zenbat gazte, arituko diren orain, euren bizia jokoan egongo alitz bezala, gauza bat ikasi ala bestea, eta denboraren makinan, hortan hilinez ez da, eta gero, hemen zure bila. Toki batetik bestera, liburutegire honaiz, ikasleak gurutzatu ditut, eta irakasle izan dituenekin, elkartu nauzu, eberein buleguan, politi izan da. Zergatik filosofia? Erantzungo dizut, beste galdera bat egin gabe, baina akaso igual zuzenean esan gabe. Orain ez asko, lagun batek izan zidan filosofia ikastea kalte egin zidala. Eta uste dut ez dela ala izan, lagundu egin nahi dela. Beti izan dut joera, edo jakin mina, jakiteko gauzak nondi datozen, ezta? Edo zergatik, edo nondik sortzen diren. Eta filosofia bada, ezagutza eta jakin min guzti horien atzean dagoen zientzia nagusia, ezta? Filosofia metazientzia bat dela esan genezake zientzia guztietan agertzen delako. Orduan, beti izan dut halako jakimina gauzekiko, pentsamenduari eragiteko, nire iritzia asko garatzeko eta oso kazkagorra izateko. Orduan, kazkagorra izateko mundu honetan ere gauzak garbi izan behar dituzu eta garbi izateko ere buruari eragin. Orduan, uste dut nahiko modu naturalean heldu nintzela fakultate honetara. Edo nola ere, aitortuko dizut, filosofia
ikasle izateko erabaki hartu nuenean, batxilergoan filosofia asignatura bezala eman nuen, grekera eta latina ere bai desente sufrituta, baina nolabaiteko urruntasun bat sentitzen nuen bestelako zientziekin, matematikarekin, eta baina jabetu nintzen, hemen aterrizatu nuenean, oso okernen bilela. Eta ez nintzela libratuko inondik inora ez matematikaz, ez matematikaren filosofiaz, ez zientzia ezberdinez, ez kosmologiaz, eta ia esan da, salbatu egin ninduen, ze horri esker, naiz eta letretan lizentziatua izan, zientzia guztiei begira jartzeko aukera eman zian, eta orduan, beti pentsatu izan dut lizentziatura bat izan arren, niretzako oinarrizko ikasketa bat izan dela. Eta ez dut aukerarik izan, akaso gehiago ikasten segitzeko lan merkatura jauzi egin behar duzulako, ikasle garaian independizatuan nengoen jadanik eta nire alokairu ordaindu behar nuelako, Erasmus eta alako kontuetaran sartzeko aukerarik ez neukalako, nik nire bizimodu independentea lehen etxin nuelako, baina beti garbi izan dut alako oinarri bat eman zidala, eta beti izan dudala, atea zabalik, horri garapen gehiago emateko. Kazetari egin nintzen, eta nireak komunikazio mundua da, baina filosofiatik abiatzen dira nire eguneroko jardunak, kazetari lanak, hemen ikasetakoari esker naizen. Eta gero, kazetaritza egin zenuen. Yes? Nola zenuen zinen filosofiatik kazetaritza edo komunikabide mundu? Galdera hau hainbatek egin izan dit, eta batzutan ere borrokatu behar izan dut, zen esate baterako lan eskaintza publikoetan, ez baduzu akreditatzen kazetari lanak urte batzu zein dituzula, filosofiak ez du balio kazetari izateko, ez du ezanka ez bururik. Ze orduan filosofiak ez luke zertarako balio, bakarrik filosofia irakasle izateko, edo filosofo izateko, ez da, pixka bat hutsa. Baina oraindik orain, lan eskaintza publikoetan borrokatu egin behar duzu, beste disiplina batzuetan aritzeko, filosofia ez dela nahikoa, eta orduan nolabait frogatu egin behar duzu esperientzia hori, ez da. ETB-en hasi nintzen lehenengo lantxoa izan nuen, esango nuke 8-9 urte inguru nituela. Garai hartan ETB bat martxan jarri zen, euskarazko telebista, bazetorren alako jardun interesgarri bat, euskal gizarteari eskaintza bat egin ahal izateko. Gaur egun nahiko eztabaidatua den auzi bat da, ondoren ETB oso indartsu bat garatu zelako, baina hasiera baten ETB bat hori asko indartsuagoa zen. Izarretako gerra euskaraz ikusi nuen, eta tartean, garai hartan herri txiki batean bizi nintzen, aduna, Belauntzan jaio nintzen, ondo begiratu duzu, baina gerora urte eta erdirekin adunara joan ginen. Gure ama eskola txikitako maistra zen, eta orduan, tokatu zitzaidan, herri txiki batzuetan bizitzea. Edo nolare adunan pasan dituen urte gehienak, eta garai hartan, eskola txikietan ez geneukan aukerarik ziklo guztiak egiteko. Eta Bilagunara, edo Zizurkilera Zizurkileko Pedro Mario Otaño ikastetxera jaisten ginen egunero, autobusean, eta Aranon, ETBek behar zituen haurrak, hiztunak eta euskal hiztunak zirenak. Eta noski, 80. hamarkada bukaera zen, eta non topatuko zituzten haur hiztun euskaldunak herri txikietan. Euskararen oxigeno ingurua ere Gipuzkoan hori oso nabarmen herri txikiak izan direlako. Eta bukatu nuen, ETB bateko, ez dakit bi denboraldi izan ziren, halako lehiaketa bat hasi ziren egiten aurren galdera erantzunekin, eta partaidek asmatu behar zuten aurrok zer erantzun gote genuen, ezta? Eta berreskuratu izan ditut orduko irudiak amak lortu zituelako, eta sari nagusia R5 bat da, gaur egun ezagit vintage ibilgailu bat izango litzatekeena, eta garai hartako lukak, eta, ara joaten ginen eta denetik kontatzen nuen. Uste dut gehiegi kontatzen nuela. Behin galdetu zidaten etxeko lanak nork egiten zituen. Eta haserre bizian nengoen garai hartan amarekin, nire andereñoa zelako, nire maistra zelako, eta ama, eta orduan erantzunak, gure etxean dena aitak egiten du.
eta bueno, barre asko egiten dugu, honen arira, barre asko egiten dugu, ni haserre bizian nengolako, eta telebistan galdera egiterakoan, zintzoki hori esan nolako. Eta galderari erantzun ez dut, ezatu egin naizela, barkatu egin. Eta hemen aterrizatu nuen beti erakarri izan nau irratiak, hasteko eta behin, ze garai hartan ez geneukan telebistarik. Telebistan lana lortu nuen, baina telebistarik ez geneukan. Orduan heldu zen telebista etxera, gurasoek, zalantzak izan zituzten, eta lehenengo 9 urte edo izango nituen telebista heldu zenean. Eta gauzak honela, ni irratiarekin hasi nintzen. Entzuten nuen garai hartan, etxean entzuten nuen Euskadi Irratiko futbol partidak, aitarekin entzuten dituen, eta horregatik dakizkit jokalari, garai hartako jokalari guztien izenak, edota txirrendularitza, edota baita ere Egin Irratia. Eta Egin Irratiko programa guztiak ezagutu ditut, bere garapen guztian itxi zuten arte. Haurtzaroan, albistegietako sintoniak, edota gero nerabezaroan gauetako musika programak, irratiarekin hasi izan naiz eta maite nuen irratia. Orduan gaztetan, auzoko irrati librean honezkero Donostian bizi ginela, Jantjakun irratian ibili nintzen, beste hainbat irratitan, gazte topagunetako komunikazio proiektuetan, beti ibili izan naiz kazetari lanetan oso gaztetatik. Orduan, ni kazetari sentitu naiz, ikerlari sentitu naiz beti, komunikatzaile, komunikazioan habil, eta orduan lizentziatzeko ikasketak hautatzerakoan, filosofia hautatu nuen. Erantzun dizut, erantzun dizut. Egon zago Euskadi Irratia. Euskadi Irratian ibili nintzen baita ere. Esatari bezala, suposatzen, sekulako urteak izango zirela irratian asko ikasten da, Bai, ikasi eta nik aipatzen dizut, nik irratia maite dut. Gaur egun telebistan lan egiten dudan arren, nik nire burua beti irudikatu izan dut irratian. Egia da gaur egun irratia eta telebistaren arteko muga gero ez da laburragoa dela, transmedia da guztia, podcastak ere bideoan ikus daitezke, baina nik irratiari maitasun berezia diot. Eta orduan, aukera izan nuen Infozazpi irratian lanean aritzeko, Urruñan aritu nintzen lanean, Ipar Euskal Herrian, ordin 5 urtez, eta ondoren tarte batez aritu nintzen instituzioetako lantxoak egiten, 4 urtez izan nintzen Gipuzkoako diputatu nagusiaren ezkerreko begia, eta komunikazio gaiak ere ematen zizkiona, eta ondotik, Martin Garitanorekin 4 urteko aldi hori ondoren aritu nintzen Euskadi Irratian, ze oposaketa batzuk egin dituen baita ere, interesgarri izan zen, ze Euskadi Irratian lanean aritzeko ere, oposaketa prozesu bat egiteak ere, aukera eman zidan ikasteko oposaketa bat egitea ere zer den, ezta? Eta asko ikasi nuen, eta Euskadi Irratian begira, oso esperientzia ona, ondo nintzen, Miramonen aritu nintzen, eta aldi bat ere igaro nuen Bilbon. Eta hori bereziki gogoratzen dut, ekonomia gaietan aritzeko aukera izan nuen. Egia da ekonomia gaiak filosofiatik abiatuta ez zaizkizula urrunekoak egiten, baina ikasteko aukera izan nuen besteak beste aurretiaz Foru Aldundian egindako ibilbidean asko ikasi nuelako ogasunari, euskal instituzioen arkitekturari buruz, ekonomia ehunari buruz, ekonomia sareari buruz, erabakiguneak non dauden, Euskal Finantzen Kontseilua zer den, Foru Aldundietako aziendak eta sosak nola funtzionatzen duten, eta orduan aldi edo garai ona izan zen Bilbo Handia ere ezagutzeko aukera izan nuelako. Eta gipuzkoar batek Bilbo Handia behar bezala ezagutzea, honezkero Euskal Kosmogoniaren zati handiena esan dezakegu nahiko garatu izateko aukera ematen duela, eta irratian oso gustora aritu nintzen. Ez neukan plaza finkoa, ordezkapenak izan ziren, eta ordezkapenetan aritzea ez da gauza xamurra, ze irratia ez da eteten, 24 orduz funtzionatzen du. Astelehenetik igandera, urteko egun guztiak. Baina telebista, bai? Bai, baina esango nuke telebistan
beste martxa bat badagoela, eta aukera ematen duela beste demora batzuekin jokatzeko. Irratia asko zuzenekoagoa da, Bai. albistei zerbitzuak orduero eskaini behar ditu, eta telebistak, badaude telebista batzuk, 24 orduko albistegi zerbitzuak direla, baina oso konkretuak dira, ezta? Kasu horretan, Euskadi Irratiak zerbitzu hori eskaintzen dut, zerbitzu on bat gainera. Eta, bai, oso oroitzapen ona dauzkat, eta ia esan da, aukera edukita ere, berriz ere beteko nuken lan bat izango litzateke, ez pentsa? Eta igual ez da kontuatuko baina nire zuzenaria ere izan zela. Zeiz esaten. Amerika telebista ateratzen zaila zuri eta alde ukolari ezker. Bai, oraintxe honez berarekin eta esango diot gainera. Egia da, Amaika telebistak baldin badu abantaila bat, da askatasuna baduela, eskaintzeko eta leiho izateko euskal ekoizpen ezberdinei. Eta agian ohiko telebistan edo tradiziozko telebistan tokirik izan ez dezaketen gauzei tarte emateko. Eta are gehiago, gaur egun gainera telebistaz ari gara, baina telebista bakoitzak ere dauzkan sare sozialak aintzat hartuta, oraindik gehiago, ezta? Gaur egun aliantzak eraikitzen dira modu oso ezberdinetan eta azutan nukan, bai. Esaten zenean zuzendari izan dut. Zer egin dudan, bai. Bueno, egia da, Amaika telebistaren proiektuan ardura ezberdinak bete izan ditu dela. Orain buru belarri nabile aktualitate saio azido feminista gidatzen. Gurean gaur aritu sortu nuen, gurean gaur albistegi zerbitzua, baina gaur egun egia da kolpez kolpe dela arribitxia. Gaztetaka, nire arribitxia, eta egia esan da, nire esatea agian ez dago ondo, egia da lantalde oso bat bagarela, baina puntu bat badu nire kazkaborkeriatik abiatutako zerbait badelako eta gerora oso garapen interesgarria izan du. Eta oraindik ere izan dezakeena, baliabide gutxi dituzunean askatasun handia daukazu, baina behin produktu bat heldutasunera iristen denean behar du baliabide oinarrizko batzuk izatea, audientzia eskuratzen ari zeran heinean, hankasartzeak edo prekarioak diren gauzak oso agerian geratzen erazten dira, eta orduan badago halako mugarri bat, baliabide batzuren beharrare baduzun, prestigioa bera ere kolokan ez jartzeko. Eta lotxagabe, zu sartu zenun, edo ez? Lotxagabe ez dut oso ondo gogoan Te pega. Bai, esango nuke lotxagabe, lagundu idatzu, egia da, hainbeste programa pasadirela nire eskuetatik, despistatuta nagoela. Nafarroan ekoitzitako saioa zen, egia da, Nafarroako gobernuan aurkeztu izan ditugula proiektu ezberdinak oso interesgarriak, eta lotxagabe, orain, ari naiz ondo gogoratzen, emakumezkoak protagonista zituen saio bat izan zela, emakume nafarrak, gainera, esan nahi dut. Ezohikotasunaren barruan, ezohikotasun bikoitza. Euskarazko telebistak beti Araba, Bizkaia eta Gipuzkoakak direla edo bintzat itxura hori izan dute, eta kasu horretan, azken urteetan Nafarroko gobernuari esker, lortu duguna izan da, Euskarazko telebista nafar bat ere izatea Amaika telebista, eta lotxagabe horren adibide da. Gainera nahi zen ezkero Googleen sartu eta bertan daude guztiak. Ni lotxagabe askotan erabiltzen du, ez zatu gaizki, baina siesta botatzeko fondo bezala zeraitek. Ordu biak eta laudenetan zan nire saioa. Ni goiz bazkaitzen nuen eta beko sofan ezaten etzen. Eukitzen du goiz osoa Amaika jabeta. Horre gero sistarako beste saio bateko itzi genuen. Amaika leio. Amaika leio, ezaguna oso, Euskal Herrian ezaguna oso. Egia da, Slow TV eredua baliagarria dela, eta akaso batzutan balioak entzen zaio,
baina balio handia daukaz, egia da paisaiak, beste tempus bat, batzutan ere buruak eta begiek behar dute beste norabait bidaiatu, ezta? Eta batzutan baizin dugu bidaiatu. Eta telebistan baztan aldetik itzuli bat egitea, orabideatik barrena, ezta? Izan daitekeela alde batera zugarramurdi geratzen dela, eta bestaldean bortziriak, askorentzako ere, Euskal Herria ezagutzeko ere beste aukera bat izan da, ezta? Me acuerdo que ezurren memoria. Ezurren memoria, hori ere Nafarroan ekoitzita kausaio izan zen. Orain, YouTubeen ikusteko aukera dagoenez, ikustaldiak dituen saio bat da, ze azken batean dokumentazio lana oinarri duten saioak hori dira, entziklopediak dira. Eta gaur egun memoria historikoa hain garrantzitsu den garaietan berreskuratzen ari garelako norgaren eta noragoazen jakiteko, konsultarako edo konsulta historikorako edo errelatuari lotutako konsulta diren saioek eukitzea garrantzitsua da. Kasu honetan gainera, laguntza bati esker, gaztelaniaz ere aukera eman ziguten hori ekoizteko, ondo esango badut, Amapolas la memoria uste dutela, eta orduan oso interesgarria da, ze Nafarroan Gerra Zibilak utzitako arrastoa Euskal Herri osoan, baina Nafarroan bereziki Gerra Zibilak utzitako arrastoa oso larria izan zen, eta oraindik ere konpontze edo argitze bidean dauden kontuak ere badira, eta ze garrantzitsua den hori behar bezala dokumentututa egotea, ze badakit grabaketa horiek egiterakoan zenbait herritara joan zirenean, ez dut esango oztopoak, baina giro eskasarekin topo egin bai, oraindik ere badaudelako gertatutako gauza asko oso estalita, bertako biztanleek harreman edo parte hartze zuzena izan zutelako edo euren ahideek. Beraz, badira oso dokumentu garrantzitsuak eta oso gaurkoak direnak. Hori lehengo kontu bat da, pasatako kontu bat da, gauzak gertatu badira, hor geratzen dira eta errelatuaren parte dira. Ez dira diskutatu behar, baizik eta jakin egin behar dira eta jakin irakurtzen gainera, ez? Egin saiatu da pixka azoka juten zerutan taberna izten. Eta bazkaltza oso garrantzitsua da. Guazen bota, nahi badituzu bota galderak, azkarra batean, erantzun azkarra botako izkizu. Azoken gauza jakin aldet. Filosofia ikasita. Politika munduan pixka bat, boka egin da presoen kontuekin saltuta egon zera telebista batean egon da. Eta gaukoz zer kentzen dizu loa. Zentzuria zure kezkak ekinez. Uste nuen galdera trampa bat zela eta oso galdera zintzoa izan da. Eta erantzuna ere zintzoa izango da. Zer kentzen didan loa? Filosofia fakultatean gaudenez, saiatuko naiz erantzun ahalik eta filosofikoen ematen, amaiera emateko eta taberna itxi ez dezaten, gure elkarrizketatzaileak bazkaldu behar duelako eta hori garrantzitsua da bizitza honetan. Beraz, loak kentzen didaten gauzak. Loak kentzen dit, momentu honetan gizartean bizi dugun giro berezi honek. Irudipena daukat, haserretzeko joera handia daukagula, frustratzeko joera handia daukagula, eta bada osagai hainbaten ondorio, ezta? Ez dizut txaparik emango hauteskunde europarrekin, ez dit horrek lori kentzen. Kentzen dit ordea emakume bezala eta euskaldun bezala, datozen garaiak agian ez direla onak izango. Eta kentzen diloa ikusteak inguruan akaso jendea ez dela hortaz jabetzen. Eta kentzen dit loa alokairu garesti bat ordaindu behar izateak eta emakume kazetariok dauzkagun soldatak ere ez dira bereziki handiak eta orduan hilabete bukaerara ezin iristeak loa kentzen du. Eta jabetzen naiz gainera, ni baino askez okerrago dagoen jende asko badagoela.
baina horrek loa kontzen du eta konturatzen naiz bizia zenbat baldintzatu dezaken. Eta loak entzen dit amatasunaren gaiak. 42 urte dauzkadalako eta hortxe, muga biologikoa ere hortxe izan da, jabetzen zarelako erabaki hartu ezean biologikoki erabakiak bere baitan datozela. Eta azken gauzaren bat loak entzen didana. Parrandak entzen dite loa, baina bueno, gero ez eta gutxiago. Bai, ja egunez eguneko festa maite dut gehiago eta ordan horrek loa gutxiago kentzen dut. Erantzun dizut? Baina semela barik ez edo badaukazu. Ez daukat, baina buru hoste bat bada, esaten duzu, ze puntuteraino prest nagoen ibilbide profesionala, norberaren ibilbidea, amatasunak hori goiti bere aldatzen du, eta baita buruz ere, persona bere ere aldatu egiten da, erditu ondoren ez da. Eta horrek loak entzen dit, ez dakidalako, benetan erabaki bat hartu dudan, ala ari naizen pasatzen uzten, erabakian nik neronek ez hartzeko, ez da? Orduan, badira kontu filosofiko oso sakonak, eta emakumeon filosofiari zuzenen eragiten diotenak. Eta, bueno, iruditzen zaitor, badagoela oraindik ere jorratzeko asko, esaten da mendebaldeko filosofia dela indartsuena, eta ekialdekoari ere tarte gehiago eskaini behar zaiola. Uste dut, emakumeon filosofia eta filosofia feministak auzi gehiago nolabait konpondu beharko lizkigukela emakumeoi. Batzutan gaitasun handia daukagu emakumeok bereziki gauzak irikitzeko, aztertzeko, baina ondoren hori ere itxi egin behar da, eta nolabaiteko ikasteko habilizia handiago duzu emakumeo bizun, baina segunde gazera arkitektura batera edo ingenieritza batera nire emakume gehiago aurkitu ditut gizona baino. Pentsatu nahi dut, eta gaur egun gainera genero auzia neko auzi filosofiko garrantzitsua ere bada, baina ez dizut ukatuko, eta akaso antropologikoki ere baliteke gauza gehiago kudeatu behar ditugunez, nolabait konplexuagoak edo behintzat zailduagoak gaude, azken batean bakoitzak bere algoritmoa eraikitzen du, ezta? Eta orduan, algoritmo hori garatuagoa dago aukera edo aterabide edo egoera ezberdinei aurre egiteko. Ez da ezagit zer ikusi izango duen horrekin, baina iruditzen zait auzi garrantzitsua dela, eta orduan geure algoritmo hori nondik nora joan, bada buru hauste bat, eta horrek batzutan loak entzen dit. Bueno, bine mila esker, Zuri. Miraleko Diego. Eta pantallaz bestalde daudenei ere, ezta? Miraleko Diego, mucho. Agur!